lehenik eta behin oso eskerturik nago txartxarrorekin apustu egin dutelako. Gaur egun gauza dut bezala album bat euskaraz sortzea apustu handia da eta aukera hori emateagatik biziki eskertzen dira. Bestetik, Lorenari baita ere, ze azken batean liburu honetan bera da protagonista. Nik letra jarri ditut, baina esperientzia berak izan du, aurra berak izan du, eta gizonezko batentzat oso zaila den zera abentura baten, tanta baten murgildu naiz. Jakina ni neu ere hasieran tanta bat izango nintzen, eta emakume baten barrutik garatuko nintzen, baina hori, nik neukan halako azalpen poetiko hori, bai gizakiaren sorreraz, bai evoluzioaren teoria poetikoaz, nola baita ere esan da ez, poesiaren bidez evoluzioaren teoria bat azaltzen, hori bizia izatea nahi nuen, eta orduan amatzen ari dan, aurra bere barruan garatzen ari duen ama batek egitea baino gauza biziagorik ez zitzaidan bururatu. Orduan, liburu honetan, benetan, testuak ere, nik hasieran euskan zirriborretatik Lorenak berak aukeratu zituen, gauza batzuk kendu, bion artean haitxu ginen, baina proposamenak denak onartzen izkion. Berak sentitzen zuenetik aukeratzen zituen, pusketak. Eta esaten zituen, hau pixka bat zabalduko zenuke, hau pixka bat zea, eta orduan, hasieran genukan, zera multzo hura, nire azalpen hura, forma hartuz jontzen da, are xumeago bihurtuz, eta nire ustez poesia indarra hartuz. Orduan alde horretatik benetan, nahi nuke zera, garbi ustea, bigarren planoan egon naizela, eta hau esperientzia batetik sortutako liburu bat dela. Eta orduan, pixka bat laguntzaile, poesia ikutua eman nahian, ez, horri. Azken batean, evoluzioaren azalpen poetiko bat. Baina, hori hola esan da oso hotza da ez. Hori aragiztatu dago Lorenaren esperientzian, eta berak azaldu duen horretan ez. Simboloak oso simplea dira, tanta ilargian dago, ilargiak simbolizatzen du, emakumea, hilekoa, eta ez hori simbolo horiek oso garbia dira, irakurtzen duen entzat. Ni seguru nago, tanta hori nola garatzen duan, sabelaren barruko evoluzio prozesu guztiak agertzen dira, narrastia, arraina, mamikeroa, hori guztia agertzen da. Modu, hori azalduta ez dago, ez? Modu poetikoan adirazia, baina hori azaltzen da. Eta gero, jaiotza dela. Orduan, hor, baten batek irakur dezake, tanta hori harimaren simboloa dela, eta beste batek irakur dezake, bizitzaren sormuin bat edo, halako zerbait, muina, ilargiarena, eta baita ere ulertu daiteke modu horretan, modu kosmikoago batean, edo modu sinpleago batean, hilekoa, eta kontu horrekin. Orduan, hori irekia geratzen da, bakoitzak bere ikuspegitik zaiteko. Ez da, harrera ikusi beharko da umen aldetik eta inoiz ez dago jakitek, baina nik agontan pixka bat bide bat egina dut eta iruditzen zait simbolo hauek zuzenean ulertzez. Ez noskinik azaldu ditu da bezala, baina konexioa zuzena egin dezaketela behintzat, iruditzen zait. Gero ikusiko da zer gertatzen da, baina simboloak erabiltzeko modu hori ipuin tradizionaletan da erabiltzen den modukoa da, beraz, iruditzen zait, konexio hori
izan daiteke. Ikusiko dugu, asmatu dugun, edo ez. Horak esan du. Hoixe da, pixka bat, eta azkenean, tanta hori, bai, azkenean, gure uratzasuna, da protagonista da, azken batean, tantia hori, persona bat, gure territoa.